Andegando goaztea zeragai horiek nola ibiltzen ginela kalean. Bai, bai. Batzen naiz nola musika eskolan gauden, bueno, ni joten nintzen musika eskola garai hartan, zuek nire zaik egate zinaten, gero etxealdea juteko, gero ere bai, zuek pixura iotze ginen, zazpigarren gora, hola estea. Jo, baina zenbat urte pasako ziren? Deixinte urte, Nituen bere gazte. Joder, Hombre, kaixo Ander, hemen gaude berriro. Bai, berriro gaude hemen, Zer moduz? Oso ondo, egia esan ez din kexatu. Leheneko eta behin eskerrik asko ekarrizketa onagetzea gaiti. Joder, plazer bat netzako, gaina etxeko batekin gaina, así que ni guztua. Komentatu genuen, komentatu dugu, nola nujuten zela musika eskola zuen ikustea, baina zergatik musika eskola, zer egiten du Ander Zabalak musika eskola txiki-txikitatik. Bueno, ez dakit. Digo batzen nahi zenetik musika eskola juten nintzen, bere garaian ni perkusia ikastea juten nintzen, ez dakit guatzen zean. Eta gero hasi nintzen tromboiakin. Baina betidanik, txiki-txikitatik, musika ingurun. Eta zein izan daula zure lehen proiektu profesional? Uste profesionala baindikan ez dala izan, baina bueno, lehen proiektua edo izan zen lagun batzukin elkartu ginen hemen Tolosako lagun batzuk, eta genuen Why Not taldea. Zakitu ezagutzen duzun. Garai horretan ja zuetza duen da. Ez Why Not, nahi behar zu gero pasako dizut linkin bat edo oso gaztea ginen, baina guztu egiten genuen. Eta nolatan sortu zen Why Not? Sortu zen, lagun talde batek nahi zulako musika talde bat sortu, eta garai hartan gaina nik ez nekin ez da tromboia jotzen, baina esan diaten, nahi trombonista izan, venga, bale, animatuko naiz, baina hortako tromboi bat beharret eta tromboia ikasi beharret jotzen. Ikasi nun, eta bueno, aurre arte, horre gabiltz. Eta uenek jarraitzen du taldea? Ez, tamalez, oso gazte ginen, baina gero bakoitzak bere bidea hartu zuen daula, eta azkenen utzi behar izan genien. Pena handiz, baina beti dugu bultatzeko esperantza, beti esate dugu, hendik animar dugula kontzerturen bat edo. Egin zenuten kontzerturen bat edo ez? Ingen dituen baten batzuk, lehenengo kontzertua egin genuen gaina Tolosan hemen San Juanetan, festak dira, eta gaina esan ziguten, talde bat behar dugu biharko ez dakitza, animatzate bihar jotzea, eta animatuko, noski, eta horri genuen gure lehenengo kontzertua, eta gero 10 bat o 15 bat kontzertu jo genituen. Ondo, eta esperientzia aldatzek aberasgarria, ez? Oso aberasgarria. Eta gaina zan, txikitako lagunekin eta genuen lehenengo taldea, hor asko ikasi genuen. Gaina ikasi genuen, baina lagun artea zan betire, orduan. Horrek ere laguntzen du pixka konfiantza bat edukitzen. Hoi da. Bueno, suposatzen dut talderen batean ere ibiliko ezinela. Baina, ni nahi dut jok eskak egiten da. Zer moduz eskak egiten? Oso ondo. Oso beste maila batekoa da, ez da, lagun artea da ere bai, lehen bestela, baina dago beste seriotasun bat ez dago seriotasunik, baina dago beste... Nivela, beste maila bat, beste eskakizun batzuk bai, maila eman behar dugu, espontaneo ematen Galdara bai. Bota. Nolatan eskak egiten naga? Esan dizuten lehengo taldea Why Not, hortik hasi nintzen jotzen, gero beste talde batean, zela erromeria talde bat, 3 egiten zen, eta hortik ikusi ninduten eskakaitanekoek eta behar zuten tromonista bat, ze garai hartan tromonista gabe geratu behar zian, eta ikusi ziatenean, deitu ziaten eta aukera eman ziaten beraiekin jotzeko,
eta ni hasi nintzen, tromoiekin. Gero bueltatu zen, lehenago zen tromonista, eta orain biak gaude, biak aldi berean. Jo, ze oso, handerekin, edakizue, txikitak elkarrekin jolazakeno, eta guain, amabi, edo bailu urtetan, Bai, bate batzu bai? elkarrekin gaude. Bueno, galdera bat, eskake izango, nola izena du, abestia, obekaiak, zuete aitzezea bideoklipan edo ez. Ba, uste, bideoklipen partetxoren baten baiet, Ba. baina garai hartan noa indikan, sartu berrian nintzen taldean, orduan, irudi batzutan banago, baina ez edorako zerbait uste. Komentatu duzu, egon berria eta Bai, lega. beste bat ere, bai. Zemur. Ba, hori bai oso ondo zan, ze hori izan zan, nire bigarren taldea izan zan, eta esan ezagun, ila denak zidan nire baino pixka eta hundiagoak, orduan, behaien esperientziak eta asko laguntzen zidaten nahi, gero, ba, ez dakit izan ezokia, eta parte lagun bestela ere zidan kristonak, orduan, oso ondo pasagertzen bai elkarrekin. Eta gainera, ni beti nabago mentzendetez, kontzertu bat guazaude ogututa egipi oro, baina gomeni bete lagotu gutxienez. Bueno, gutxienez guk labordu gotza geritun gehienez. Labordu eta gero jaukatzen genuen mekanika inda. Gogo gara. Bai. Baina merezi du, merezi. Gogorra da, baina ondo pasatzen zu eta azkenen lagun arte malin bazaude behintzat, beti merezi izaten. Handa, etxekoak zer esaten duzute. Bueno, ba, gauza gutxiz da, askotan ezkia ikusten. Kontzertu askotan ezin diagun, orduan, baina, bueno, animatu jaten. Normalen behintzat, aldan guztiakin lagundu, lehen behintzat, hasiera bate lehenengo taldetan, gurasok etorri behar izaten zian, zegu goindikan ez genukan gido baimena, orduan, gurekin etortzen zian kotxez, txofer lan egitea, eta hain animatu jagote. Eta aldan egin behintzat lagundu. Azokenu, txagangetan ere, bazabiltza. Bai. Zer txaganga bombebene alo. Ez, bomberena Tolosakoa, hor anaiak dabiltza, bai, bueno, bat kanpoan dabil ikasten, niaki kanpoan dabil ikasten, orduan ja ez dabil, baina Aitor txikina, bomberenean dabil. Ai, no! Batzu zea gata? Mirateko niago musu bat hemendik. Aitor! Muxu batzako. Mango izko diskuminak zure partitzen. Eta, bueno, bera biloi, bomberenean. Eta ni nabil gero Donostiko txaranga baten, Josu Lentxos txarangan. Eta gero inauteritan bai, beste horren bestetan, ze inauteritan gutxi izan diala. Biltzen naiz, pintxana txarangan, sukalde soziadeko txarangan bai, orduan, bueno, txaranga askotan. Jagaitu hola, bezala ilusio handia egin momentua. Zugukin patakatzea. Neri bai, azkenen garai horiek beti horgatuko ja, baina bintzat gogoan izan gaita, basik. Eta bidateko niako guga ikusi lehi musua uniga. Anga. Ale. Agur. Agur.